Irabazle Javier. Segunda klasifikada, bigarren sailkatua. Tropelean, Elmuatik. Bueno, oso pozik gaude, hau da gure bigarren urtea ja nazioarteko mailan. Guztira 7. urtea Amurreko krosa egiten eta oso pozik gaude. Gure helburua da hori, pizkanaka hori egotea maila honetan, gehiegi ez igotzea eta gauzak ondo egitea, jendea pozik egotea. Aurten hori, nazioarteko punta-puntako atletak dauzkago hemen Amurrion, horrela Amurrio eta Aiaraldeko biztanleak etorri ahal izateko eta beraiek ikusi ahal izateko maila altuko lasterketa bat, baina era berean beti esaten duguna, guk ez dugu nahi hori bakarrik, nahi dugu jende guztia etorri ahal izatea korrika egitera, bai nagusiak, bai umeak, bai korrikalari ohiak edo hasi berriak, hemen egoteko, Elreforreko zirkuituaz gozatzeko, eta hori da gure helburua eta nahiko pozik, gainera eguraldi paregabea izan dugu gaur, así que oso pozik. Hasi da,